Kaixo, ongi etorriak azalera, Aiaraldea komunikabideak ekoizten duen bideo podcast honetara, badakizue astero hemen gaituzuela. Nola ez, tokikotasuna, eskualdetasuna lantzeko, eta beti bezala, saiatu gara udal ordezkaritza hona ekartzen, eta gurekin izango dugu Karmele Población, Aiarako udal zinegotzia, eta bere elkarrizketaren ostean izango dugu beste aiarar bat, kasu honetan Julen Ibarrola, berez izoriarra eta hango batzordeko, administrazio batzordeko presidentea, eta horrez gain berriki duela aste gutxi, Arabako administrazio batzarren elkartearen presidente hautatutakoa. Eta besterik gabe, ez gara gehiegi luzatuko, egingo dugu zera, etenalditxo bat, segundo gutxi batzuk, eta hemen izango dugu Karmele. Arestian esan bezala, hemen daukagu Karmele Población, zer moduz, Karmele? Oso ondo. Oso ondo, bueno. Oso ondo, bai. Berez jaiak dituzue ate joka, baina bueno, gero mintzatuko gara honi buruz. Badakizu lehenengo galdera beti izan ohi dela apur bat polemika gehien ekar dezakeena, eta kasu honetan da, udal batzan eta, prentsa bidez E A Jak, kritikatu du, kultura zinegotziak dimisioa aurkeztu izana. Ez dakit zein den zuen jarrera horren aurrean? Saiatzen gara beti polemikatan ez sartzen, are gutxiago polemika faltsu horietan sartzen, ze guk lan handia daukagu eta ez daukagu denborarik ikamika horietan sartzeko. Guretzako normala da, jendeak dimititu egiten du, printzipioz zu zerrenda batean zoaz 4 urtetarako eta 4 urtetan zure bizitzan gauza asko gertatu ahal dira, bat-batean hankaz gora jartzen dizula bizitza edo beste norabide baten eramaten zaituen. Izatez, udalgintza honetan, 3 zinegotzi, dimisioa eman dute eta ordezkatu egin dira, eta ez dira guztiak izan EH Bildurena. Horregatik usten dugu ez duela zentzurik, ez bada higatzeko beste alderdia edo, gobernuan eta daudenak. Marianek dimititu egin du, oso lan handia eta ona egin du, eta laster egongo da beste pertsona bat, zinegotzia hori hartuko duena, eta aurrera joango da udaletxean. Nik uste dut demostratu dugula, arazo guztien gainetik udaletxea martxan egon dela, lan egin duela, eta gure lanarekiko konpromisoa ez dagoela zalantzan. Aipatu duzu, lanean ari zaretela, badaukazue obra bat hor ja ondon, ez? Kirol pistarena, zuek behin eta berriro aipatzen duzuena, zuentzat garrantzitsua dena, nola doa? Badoa, guk uste dugu ja ondo, espero dugu maiatzaren hasierarako amaituta egotea. Nik uste dut edozein pertsona hortik pasatzen bada ikusiko duela bat-bateko aldaketa handia egon dela. Kubritu edo estali egingo du parte bat, oso ikusgarri geratuko da pista eta, laster barru erabili ahal izango da berriro. Ze nik uste dut jendea bereziki hori da nahi duena, ez? A ber, noiz berriro erabili. Eta berez, estaldura jarriko dituzue, Jarri dira, ja, inguruan, ez? 3 estaldurak eta alde baten jarri da atrio moduko bat, ikusleak bertan egoteko, ikusten pistan zer da dagoena. Gainera oso pista erabilia da Luyandon, beraz hori gu pentsatzen dugu ja laster egongo dela eta azkenean, erabilgarri jende guztiarentzat. Eta Etxaurren ikastolaren ingurutan ere esku hartze bat egin duzu, ez? Arbolak landatu ditugu, protestak. Eguzkia jotzen duenean, eta bereziki udan eta jendea piszinetara joaten denean, egundoko bero egiten du, eta hori egia da, eta asko berotzen dira kotxeak. Beraz, egin duguna da, inguru guzti horretan arbolak landatu, lizarrak eta astigarrak landatu egin dira. Espero dugu, beraiek, azkar, igoten diren arbolak dira eta laster barru hor itzala egotea. Bai. Eta, hor, bete zen, esparruan ere arbola batzu landatu dira, baita ere ikastolari begira, itzala gehiago egon dadin, ze egia esan oso toki eguzkitsua da eta gogor jotzen duenean. ba, gogor, umeak kiskali egiten dira, bai. Eta, bueno, berez, orain lantzen ari zareten beste gai bat da euskara planarena, ezta? Urtearen hasieran hartu genuen pertsona bat laguntzeko euskara plana indarrean jartzen udaletxean. Guretzako euskara funtsezko garrantzia dauka. Funtsezko garrantzia dauka udaletxean euskararen erabilera sustatzea eta aurrera egitea. Panorama linguistikoa ez bakarrik idatzia, baita ere entzunda eta, guretzako prioritate bat da. Eta lehenengo fase honetan egin dana izan da inkesta bat, pasatu zinegotziei eta, langileei ikusteko, ze erabilera daukaten hizkuntzaren inguruan, ze proposamenak dituzten, ze hutsuneak edo ze beharko lukete, aurrera joateko horretan. Datuak ja aterata daude. Horretan konturatu gara, igual galdera gehiago egin behar genituela, panorama zehatzagoa izateko. Zer da benetan erabiltzen dena. Ze batzutan, igual esaten dute, ni bi hizkuntzetan hitz egiten dut, baina zenbat hitz egiten duzu hizkuntza bakoitzean. Batean esaten duzu, egun on, kaixo, zer moduz, eta agur, eta ja bi hizkuntzetan hitz egin duzu. Osea, gure ustez hori sakondu behar da. Bigarren, diseinatzen ari gara bigarren fase bat, bigarren fase horretan, galdetegi bat ere plazaratuko dugu, baina baita ere ze beharrak dauden konkretuki ja, zer eskatzen dute langileek, zinegotzien aurretik lidergo bat egon behar da, kontsentsuzko lidergoa, ze oso kontziente gara honetan ez bagara ados jartzen, ez dala aurrera joango. Edo, euskal zaleren bat udaletxean dagoenean aurrera egingo du, baina hori joaten denean atzera joaten da dana. Orduan guretzako oso importantea da kontsentsua eta lidergoa horretan. Espero dugu konpromisoren batera llegatzea, baina guztion inplikazioa behar izaten duen gaia da. Eta, bueno, aipatu duzu euskara, korrikaren harira, udalak zabaldu du mezu positibo bat, ez? Politikoki dinot egondako sasi polemika honen ostean. Gu udaletxean behintzat beti saiatu gara, bi gai, transbertsalak direnak eta oso zailak direnak beti, ikamiketatik kanpo egotea. Bata da euskara eta bestea emakumeen asuntuak. Osea, guztion artean joan behar dugu norabide batean, bestela ez dauka zentzurik. Korrika oso eguraldi txarra egiten zuela eta oso ordu txarrean pasatu zela Aiaratik, baina, jende asko egon zen, gu oso pozik gaude zelako partaidetza egon zen. Lekukoa eraman genuen hiru zinegotzi artean, eta hiru zinegotzi bakoitza alderdi batekoa. Eta guztiak hirurak emakumeak. Guretzako zein norabide eraman nahi duen udaletxea hor nolabait, sinbolizatuta geratu zela. Joan behar izan genuen, pentsatzen genuen baina abiadura gehiago, baina bueno, ailegatu ginen behar zen tokira eta, espero duguna da hemetik aurrera korrika ez geratzea lasterketa baten edo, osea, hori benetan islatzea gure eguneroko bizitzan eta gure arteko kontsentsuan ere bai. Eta, bueno, berez jaiak hastear dituzue eta Maitane Pérez Gómez izango da pregoilaria, abiatu zenuten parte hartze prozesua hautatzeko, zelan geratu pozik zaudete emaitzarekin? Pozik gaude, pozik gaude, saiatzen gara idatzita ez badago ere urte baten gizonezkoa eta beste urte baten emakumezkoena. Aurten bi hautagai genuen emakumeen inguruan, eta bozka gehien zeukanari proposatu genionean esan zigun baietz lehenengotik, eta ni pertsonalki oso pozik nago, ze batzutan emakumeengana hurbiltzen zarenean hasten dira, ai, eske ez naiz ausartzen, lotsa ematen dit, ni jende aurrean ez dakit hitz egiten, osea, emakumezkoen, lotsa eta dugun ohitura falta, gainditzen joan behar dugu. Eta ni lehenengo erantzuna izatea bai, esan nuen, bale, oso ondo, ze erreferente femeninoak behar ditugu, baina arlo guztietan. Zinegotzietan, eskolatan, industrian, edo pregoilari moduan, pregoilari emakume bat egon da, osea, arlo guztietan egon behar dugu, pribatuan arlo guztietan gauden bezala, bai. Maitane Perez izango da, liburu baten egilea, irakaslea da bera, umeentzako ere liburuak idatzi egin ditu, euskaraz egiten du, gazteleraz jakina, Eta guretzako oso pregoilari besteak izan diren moduan, eh? Oso pregoilari egokia da, eta pozik gaude, hori, besterik gabe lortu dugulako normaltasunez eta arintasunez emakume bat egotea pregoilari. Eta jaiei begira, egitarauaren barruan ze nabarmenduko zenukezu? Pues nabarmenduko, hau bakoitza bere begirada dauka, eh? Ze talde gustatzen zaion, umeentzako ze programazioa dagoen, ze bakoitza bere begirada dauka. Ni daukadan begirada, emakumea naizen aldetik eta, emakumezkoen herri kirolak urtero bezala egoteko saiatzen ari gara, asko kostatzen ari zaigu, asko kostatzen ari zaigu. Bereziki, alkateari, hor ari da egunero deitzen eta badinozu batzutan emakumezkoen gauzak, buah, nekez ateratzen dituzu. Baina guretzako ere beste erreferenteak dira, erreferenteak, gauzak edo kirola bizitzeko beste eredua plazaratu egiten dute. Modan jartzen hasi da, ni ja hainbat ekitalditan ikusten dut emakumea gero eta gehiago herri kiroletan parte hartzen dutela, eta guretzako pozgarria da. Bueno, horrekin batera gauero egongo da kontzerturen bat, adinekoentzako bazkaria eta gero dantzak, umeentzako egongo dira puzgarriak, tailerrak eta abar, osea, adin guztietarako egongo da programazioa. Liburuxkak atera dira ja, nik ez dakit zelan dagoen ja banaketa edo, baina bueno, programazioa eskuragarri egongo da. Etxez etxe hor, Aiaran. Hori Aiaran etxez etxe egin da banaketa. Eta egia esan, udaletxean jarri dugu sarrerako mahaian eta ez da bat ere ez geratzen. Gaur joan naiz ja, eskuratzen nuen bat, eta ui, amaitu egin dira bai? Osea, que jendea jaiaren, Jaiaren zain daude, ja. gogoz dago. Eta Aiarako hiriburuetako lehen jaiak dira, pues bueno, espero dugu guztiak ondo pasatzea, lasai, sano, disfrutatu, denbora hauetan eta dan dagoela hain konplikatu eta hain korapilatsua, bueno, eten bat egitea eta guztien artean jaiak disfrutagarriak egitea. Ederto, ziurrenik, han ikusiko dugu elkar, ez, egingo dugu ohikoa bezala, zuzeneko emisioa, emankizuna egingo dugu, Maitaneren pregoia jasotzeko eta bar. Orduan, beranduenez, hurrengo ostiralean ikusiko dugu elkar. Eta, mila esker hona etortzeagatik, eta badakizu laster berriro gonbidatu beharko zaitugula. Oso ondo, mila esker. Eta, bueno, Aiaratik Aiarara joango gara, ze orain, Julen Ibarrolarekin mintzatuko gara, hartu berri dituen ardurei buruz. Eta, bueno, sarreran aipatu bezala, gurekin daukagu Julen Ibarrola. Julenek ditu kargu asko, besteak beste Urbideko presidentea, baina gaur, hitz egingo dugu beste gai bati buruz, ze ardura berri bat hartu du, eta bueno, ardura garrantzitsua da gainera, Araba ez dugu esan nahi Urbidekoa ez denik garrantzitsua, bada, baina badago beste bat ere orain, bere bizkarren hartu duena dela, Akiko, presidentea. Eta orain hitz egingo dugu berarekin horri buruz. Bueno, Julen, zorionak lehenik eta behin. Mila esker. Ez dakit zelan hartu duzun, ardura berri hau. Bueno, ardura hau ezaguna da eta gustora hartzen dut. Bale, hasiko gara, aipatu duzu ezaguna dela, ez? Berez izan zara eta zara, Izoriako, administrazio batzordeko presidentea. Eta hortik ere hasi zinen duela urtebete edo, AKEN, Arabako kontsejuen elkartean laguntzen, ezta? Bai, ni beti izan naiz, elkartearen zerbitzuen, beharra izan dut, eta orain, nago hor pixkat, laguntzeko moduan, eta hori, hautaketa zelan egiten da, administrazio batzarretan urte amaieran, hauteskundeak izan ziren, hor berritu egin dira karguak, eta AKEN, kontsejuen elkartean be bai, hor daude kontseju gehienak, Araban 333 bat daude, ia gehienak AKEN daude, eta hor, buruan egoteko zerrendak aurkeztu ahal daitezke, erabakitzeko zein dagoen buruan. Eta egin genuen zerrenda bat, eta bakarra izan da, eta handikan, hemen gaude. Bueno, eta berez, zuri proposatu zizuten, ez, nolabait, zerrenda buru izateko, baina ez da bakarrik Izoriakoa bat, baizik eta Arabako administrazio batzar anitzeko jendea dago hor, ezta? Bai, lau sartzen dira zerrenda horretan eta saiatu ginen ba leku guztietakoa sartzen. Eta hor banatu egin dira ba karguak buruan eta idazkari moduan eta baina kontua da ba guztion artean ba guztia egiten dala, ba kontsejuan egiten dugun moduan, ze administrazio batzarretan horretan ohituta gaude, lanak guztion artean egiten eta horretan saiatuko gara. Eta aipatu dugu, ez? Arabako Kontsejuen Elkartea, kontsejuak, administrazio batzarrak, ezinbesteko tresnak dira, lurraldeko gobernantzarako, baina claro, Laudion edo Amurrion, ez dakite, Artziniagan, ez dakite berez, nik uste, zenbat administrazio batzar ditugun Araban, eta Aiaraldean ere. Aipatuko diguzu apurtxo bat, administrazio batzarren antolakuntza edo eskumenak edo? Ba, nik uste lehenik, esan behar dugula administrazio batzarrak, holan gobernantza sistemarik, demokratikoena izan daitekeela, ze hor, boto zuzenaren bitartez herri batzarretan erabaki guztiak hartu egiten dira, eta zeintzuk dira eskumenak? Ba, udaletxe baten antzera, baina urbanismoan ez dugu eskumenik, bai galdera egiten digutela, baina ez dauzkagu zuzenean, eskumenak. Zergak ez ditugu kobratzen, tasak bai, baina zergak ez. Así que horrek ze esan nahi du, ba, lan asko dauzkagula egiteko eta baliabide mugatuak. Eta oso urriak, egia esan da. Bai, lana bolondresa da, osea, bueno, hautatu kargu publikoak gara, bertan gaudena, baina ez dugu kobratzen lanarengatik, así que hor auzolana eta guztion arteko lana, ba, behar beharrezkoa da. Eskumenak hor, zuzenki zeintzuk diren, ba, adibidez, ba, mendi kudeaketa oso garrantzitsua dena, gainera Araban ehuneko 80a publikoa da mendiak. Mendi gehiena publikoak dira. Eta hortaz, Maroñotikan, Izorriatikan pasa ez gero, mendi gehienak publikoak direla argi dago. Ba, hilerria, uraren kudeaketa, estolderia, hilerria, zentru soziala, jaiak, ba, dana udaletxe batetan, baina guztion artean, asanblea irekian, eta horrela kudeatzen dugu, ba, gure ingurumena. Eta hemen aipatu duzu, eskumen asko dituzuela, ez, obra handiak, obra txikiak, jaiak, eta bitarteko oso urriak. Badago alde batetik, udalak ematen duena, ez? Ez dela Bai. ere, bueno, pues, udalak ere ez dauka sekulako dirutza banatzeko. Eta gero, obra handiak edo txikiak egiteko bilatu behar duzue finantzazioa, ezta? Hori da, herri txiki batetan, holako, bueno, administrazio batzar batetan, adibidez, ba, Maroñok urtean, dauzka diru finko batzuk iristen zaizkionak, ba, Laudiora edo Artziniegara bezala, baina igual dira 6.000 euro urtean. Eta horrekin igual egin behar ditu, ba, 300.000 euroko obra bat, ba, kalea konpontzeko. Eta zer egiten du? Ba, diru laguntza bilatu. Non edo edonon, udaletxean, foru aldundian, plan foralaren bitartez edo obra txikiak eta Europan be bai bidaltzen ditu, ze dago Erein programa, eta hor sartzen gara, ba, bonbo handi batetan, gainontzeko instituzioekin batera, bai, Aiarako kuadrillarekin, bai udaletxearekin, bai, Agurainekin, edonorrekin. Eta gure saiakera zein den? Ba, ahalik eta ideirik onenak sartzea, hobekien, ba, janztea, eta diru portzentairik handiena lortzea, ze guri ez zaigu balio, laguntzaren Ehuneko 30ak ez du horrekin balio. Ez, behar dugu 90 edo 100%, ahalik eta gehien. Eta horrekin gabiltza, horrek, eramaten digu egunerokoaren gehiena. Eta hemen aipatu didazu lehen, off the record, akeren lana ezinbestekoa dela, ez? Claro, bai, ez, azkenean, udaletxe batetan badauz, administratibo profesionalak, dago sekretario interventor edo idazkari hori, daude ingenieriak, arkitektoak, 11 pertsona daude hor lan egiteko. Eta administrazio batzarretan, ba, gaude, ba, herrian gaudenok ba, igual dago baserritarra, dago fabrikan lan egiten duena, baina horiek, dakite dakitena eta ez dakite, ez dute jakin egin behar, ba, urbanismoz edo, papeleoz, eta horretarako dago AKEN. AKEN dauzkagu, ba, administratibo batzuk, ingenieria be bai, arkitektoa, abokatua, sare sozialetan ere aditu bat daukagu, ba, gure herrien berri zabaltzeko. Orain dauzkagu zerbitzu berri batzuk diena egoitza elektronikoa. Horiek udaletxean eta orain dan egiten da horrela. Eta izatez, administrazio batzarretan be bai derrigortuta gaude. Eta hori egiteko, ba, baliabideak jarri ditugu. Eta gero beste gauz bat, ba, azkenengo urtetan ez da diru laguntzik egon, artxiboak, ordenatzeko eta hori. Eta horretarako daukagu Akitsa Merino, lagundu egingo gaituela, ba, herrietan dauden altxor horiek, ba, ateratzeko, eta be bai nahi duguna da, ba, horiek, egoitza elektroniko horren bitartez, ba, zabaltzeko, ba, herritarrei. Horretarako dagoake, herrian dauzkagun beharrei, ba, erantzuteko, eta batez be, ba, eguneroko horrek, guri ez jateko. Eta gero aipatu dugu ere, hemen daukazue, AKen dauzkazue bi bide, ez? Bata, banaka, ez? Bakoitzak behar duen, lana edo laguntza eskaintzea, eta gero bestetik ere behar duzue nolabaiteko ikuspegi orokorra guztien interesak batzeko, ez? Eta hor, suposatzen dut, hurrengo 4 urtetarako badituzuela erronka estrategiko batzuk administrazio batzarrei dagokienez, ezta? Bai, gu, AKE bezala gaude organismo askotan, legeak aldatzen diren tokietan, eta be bai etortzen zaizkigu beste nonbaitetik, ba, olatua bezala berriztagarrien inguruan, eta guk, berriztagarrien inguruan adibidez esango genuke, ba, aldatu egin behar dala egiteko modua. Orain arte, ba, PTSA ez daukagula, ba, guk, uste dugu, ba, marko juridiko handi bat behar dala, ba, mugatzeko, ba, enpresak nola etortzen diren guregana. Ze ezin da izan, ba, egunez egun, proiektuak, lurrera etortzea, holako, marko juridiko baten, falta dugularik. Así que horrekin guk uste dugu, ba, hartu behar den norabidea da alde entitate publikoak hartu behar dutela, ba, zuzenean horren, energia berriztagarrien, ba, despliegue horren, nola egin Bai, behar den esan, gidaritza edo eta nolabaiteko horrela, ba, gidaritza. presio hori pixkat, kendu herrietatikan, ze, eta hor, lerro batzuk zuzendu, ba, lur emankorrak babesteko, ondarea babesteko, legeak, ba, betetzen joan daitezen, eta horrela, ba, espekulazio hori, ba, gelditu ahal izango da. Guk be bai uste dugu, ba, beste arlo batetan, errepideetan adibidez, ba, behar dela, beste legeen, inguruan interpretazioa, ba, ez izatea beti hain Zorrotza edo negatiboa mugatzaile. gurekin adibidez, baserrien zaintza berezi bat behar da, ez beti kontra egiten zaiela dirudi, eta nik uste, ba, bide alternatiba daudela. Dana edo ezer ez, ba, beti izan da orain arte, ba, uste dut, ba, bitarteko bideak egon behar direla, eta be bai gaude, ba, oso, kontsejuen araudia, 1985ekoa da, eta uste dugu, ba, ja, beharrezkoa dela, berria ateratzea. Horretan daude, Araba mailan, eta, ba, guk uste dugu orain arte aterako dala, eta, ba, nahi duguna da, ba, hori, ba, nola hautaketak nola egiten diren, ba, hobetuko dugu, ze orain arte, ba, kontsejuetan, aurkeztu egiten baldin bada pertsonak, hautatzen dira, baina pertsona nahiko aurkeztu ez gero, herri guztian dauden biztanleria ezin zaio botorik eman. Eta hori aldatu egingo da, eta guk uste hori oso ona dala, ba, hobe dala, ba, dagoen onenari boto eman ahal izatea, ba, aurkezten denari beharrean. Denok lan egin behar baldin badugu, ba, buruan hobe onena egotea. Eta baita ere transparentzia, ba, erremintak, erabiltzea, eta, be bai ze zegoen, ba, a ber, a ber, ze genuen be bai, gardentasuna, pertsona guztiak, hautagai izatea, eta be bai zentsura mozioak egin ahal izango dira, ze normalean herrietan, ba, batzutan dana lasai joten da normalean. Baina salbuespenak daude, leku guztietan bezala salbuespenak daude. Eta hori, ba, egindako hautaketa ez baldin bada zuzenena izan, ba, herriak erabaki dezake, ba, 4 urte horietan, ba, pertsona aldatzea. Así que hori baliatu egingo du, ba, foru aldaketa horrek, así que guk ontzat ematen dugu eta espero dugu, ba, ahalik eta bezain pronto izatea, ba, hurrengo hauteskundeetan, ba, hautatzeko modu hori, berri hori, ba, martxan izateko. Eta, bale, 4 urte horietan ze izango da guretzako garrantzitsuena? Ba, kontzejuei bultzada ematea, eta pixka bat nik uste pena merezi duela, edo beharrezkoa dela, ba, ezagutaraztea zer egiten dugun. Ze sarri ikusten dugu udaletxetan esaten dutela, eurek be bai bultzatu egin behar dutela, ba, herriari boza ematea, eta hori gure herrietan ja aspaldi erabiltzen dugu eta zeharo gustagarria izaten zaigu geuri, ze, aukera bakoitza, egin behar dugun, bide gurutze bakoitzean hartu behar dugun norabidea guztion artean hartzen dugu, eta nik uste, ba, funtzionatzeko modu hori entitate lokal publiko batetan, martxan egotea, ba, pena merezi duela guztiok ezagutzea, ze, gurpila asmatu behar dutela dirudi beste batzuek, eta guk gure herrietan badaukagu egiteko modu aparta, eta hori guztion artean, ba, ikustea guk, uste dugu oso garrantzitsua dela. Ederto, Julen, ba, mila esker, hau guztia azaltzeagatik. Espero dugu 4 urte emankorrak izatea, presidente gisa. Eta, bueno, ba, ziurrenik laster deitu beharko zaitugu beste arduraren batekin, izan Isauren, izan Urbiden, edo AKEN bertan. Orduan, mila esker, gurekin, hau guztia partekatzeagatik eta, bueno, ba, denbora ateratzea guretzat. Oso ondo, mila esker. Mila esker, eta, bueno, gogoratzen dizuet, asteburura begira badakizuela, non begiratu dezakezuen agenda, alde batetik, igoko dugula, bueno, ba, gure sare sozialetan, asteburuko agenda, eta bestela badakizue aiaraldea puntu eus bisitatu dezakezuela, han duzuela, bueno, ba, jarduera osoa, eskualdean egongo diren jarduera guztiak, eta nola ez, ba, egunero gertatzen diren albisteak. Eta besterik gabe, gogoratzen dizuet, hurrengo astean ere berriro ostegunean egongo garela hemen, eta, ba, ohikoan bezala ekarriko dugula, ba, herriren baten, gaurkotasuna alkatearen bidez, edo, bestelako esparru sozial batean gertatutakoa. Eta gehiegi luzatu gabe, hurrengo astera arte.